aholkuan emendako gela bereziko antimondako musikarixak, emuten dago terroristako zehose diano, baina ez, Zirli, Zubia eta Ander. Eta, bueno, pitxen bat ontsu kontzertu bukatu barri gauz. Eta, bueno, zein izan da zuen sensazioa kontzertu eta gero zein zemoz guztagon zai edo posik edo? Iretzen du. Bai, sensazio onak, baina gazigozoak baita, zedia etxakukilako hau eta esentzulako salgai jarri. Orduan, bai, guztua. Ondo, guztua bai. Gaztetxean beti etxean mogura, hasiko dira. Zedia da pelea, baina ez du. Eta gure planaok urtarri oin abendu osoan ziar, alik eta kontzertu gehiago jo, urtarri hasiera arte. Pare bat lotuta dako ja, Donostian Moganbon eta Alicanten.
Eta bi astebukara horretatik aparte, aldian astebukarak bete, kontzertuakin da diskua aurkeztu. Aurkeztu saldu eta forrau. Bai, zatik guk hau diruatik itexu. Etxako beste... Guri musikia etxako guztai jen. Guri dirua guztai etxako. Hau inbertsio fuerte bat izan da, eta hor mantendu jen. Sí, claro.